Egunon, agerikoa da azken hamarkadan gazteok pairatzen ditugun arazoak areagotzen eta azkartzen ari direla. Eta horren adibide dira etxe bizitza duina eskuratzeko ditugun arazo larriak edota enplegu duin eta egonkorrak lortzeko egiturazko arazoak. Honek guztiak gazteon eguneroko bizitzan eragiten du. Gure bizitza proiektuak modu independentean garatzea ezinezkoa bilakatuz. Hala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteak bataz beste 29,7 urterekin emantzipatzen dira. Hau da, Europako gazteak baina 4 urte beranduago. Emantzipazioa ordea eskubidea da, eta erakunde publikoek eskubide hau bermatzeko bete beharra dute. Alabaina, azken urteetan Jaurlaritzak hartutako erabakiek ekarri gaituzte onaino. Etxe bizitza eskubidea bermatu eta etxe bizitza politika ausartak egin beharrean, etxe bizitza negozio iturri bilakatu da azken hamarkada honetan. Eta honen aurrean ez dira erabaki ausartak hartu. Adibide nagusia alokairuko etxe bizitzen prezioen gorakada da. Gainera, gazteen batazbesteko soldata 2011-2021 bateko tartean 140 eurotan murriztu da. Etxe bizitza prezio altuek eta diru sarrera baxuek gazteen egunerokoa ezintzen dute, emantzipazioa oztopatu eta atzeratzeraino. Egoera honen aurrean EH Bilduk argi du emantzipazioa ez dela soilik gurasoen etxetik alde egite hutsa. Emantzipazioak suposatzen du independentzia ekonomikoa eta soziala eskuratzea. Hau da, gure bizitza ibilbideak gure erabakien arabera egiteko gaitasun formal eta materiala eskuratzea. Eta batez ere, gaur hartzen ditugun erabakiak etorkizunean iraungo dutela bermatzea. Horregatik, EH Bildutik gazteen emantzipazioa bermatu nahi dugu, eta gure bizitza ibilbideak modu duinean gauzatzeko honako konpromiso hauek hartzen ditugu. Etxe bizitzaren arloan batetik alokairu pribatuei muga jarriko diegu, eta horretarako dauzkagun tresna guztiak erabiliko ditugu, baina era berean tresna gehiago lortzeko konpromisoa gure egiten dugu. Bestetik, alokairu parke publikoa nabarmen azteko neurriak hartuko ditugu. Izan ere, alokairu parke publiko handia behar dugu etxe bizitza eskubide subjetiboa bermatu ahal izateko. Enpleguaren arloan berriz, kalitatezko enpleguaren aldeko apustu irmoa eta sendoa egiten dugu. Eta besteak beste, gutxieneko soldata 1.400 eurora igoko dugu. Gazteek emantzipatzeko dituzten egiturazko arazo hauen aurrean, politika publiko sendo eta ambiziotsuak behar ditugu. Ezinbestekoa da, etxe bizitza eskubidea, negozio iturri bilakatu nahi dutenen aurrean, politika publiko zehatzak aplikatzea. Baita, gazteen miseriazko soldaten aurrean, gutxieneko soldata gure errealitate sozioekonomikora egokitzea ere. Emantzipazioa eskubide bat da. Gure bizitzak gure erabakien arabera egin nahi ditugu. Gure patua ez dago idatzita. Aldaketa ez da etorriko zain egonda. Kontrara, aldaketa auspotzen aritu garenak garago. Elkarrekin, orain hartzen ari garen erabakiekin, bestelako etorkizuna idazten ari garen horiek garago. Aldaketa da orain eta aldaketa gu gara. Eta hori gauzatuz gero, etorkizuna askoz ere itxaropentsuagoa eta hobea izango da.